Asegartzeko bikoteak bere eskudu sailkapena irabazizkero ez dute beste inora begira egon behar. Gure eskutan da, eta uste partidu tentsioa izango aurreko bezala, presioa ere bai, baina bueno. Erantzukizun handiko partida izango da Pablorentzat eta Jonanderrentzat. Gu daukagu partidoko presio guztia, ni uste Xala eta Abel kanpon daudela, baina bueno, bikote handia osatzen dute. Xala eta Barriola sailkatzeko aukerarik gabe aurkarien inbiritan. Pablo eta Albizuk eta Titin eta Merino ze presio duen eta kaltegarri izan datikela partio aurretik. Eta esaten nun, ez? Ojala bai Ifek eta bai ni presio hori baginu, ez? Titin hirugarrenak eta Merino bigarrenak eskertuko lukete euren enpresakideen garaipena. Eta ez ga inorren diabro izango eta ez da ingeru ere, ez? Azkenen, mereziduna honen da finalerdietan eta listo. Aita zuenaren omenez, Berasaluze bigarrena izenarekin jokatuko du etzitik aurrera Pablok.